etxe bizitza. Ez talengo tertuliz etxe bizitzari buruz ingune, gaur ingune errepasue peninsularra, estatala. Eta gero engu gaur tertulik ekarten dauen datu kasbe, hauna, Euskal Herriretz, da Bermion akabaku, zelan ez. Lelen, danok imitzeko apurtxu bete sinkroniz eta sarrera txiki bete. Espainian etxebizitzaren arazue gero eta larri zaue da. Batez be prezizuen igoera gaitxik eta alokairu eskuragarrien falta gaitxik. Azken datu ofizialen arabera, etxebizitzaren prezizue 12,9 igon zan 2025ko laugarren hiruhilerokuen. Etxebizitza barrize 11,2 eta bigarren eskuku etxebizitza 13,1. Inje izen. Etxebizitza librearen batez besteko prezizue 2.230 euro metro karratu inguruko heldu zan 2025 amaieran. Historikoki mailarik altuena okin jau. Etxebizitzan legie 12/2023 legie onartuta dago eta indarrean jarraitzen dau. Lege horrek aukera emoten dau merkatu tenkatuek izendatzeko, hau da, alokairua edo etxebizitzaren kostua familien diruzarreren aldien gehiegizkoa dan eremuetan. Eremu horretan alokairu prezizuen mugatzeko neurrizek ezarri leikez batez be jabe handien kasuetan. Alokailuen eguneratzeko hori orain IBAF indizea erabiltzen da kasu askotan. 2026ko apirilaren indize hori 2,2 izan da. Beraz, aioka alkilerran edo alokailuen urteko igoerak muga horren inguruan eguneratu leikez kontratu motaren arabera. Gobernuek Plan Estatal de Vivienda 2026-2030 onartu dau. Plan horrek 7.000 milioi euro bideratuko dauz etxebizitza publiko eta eskuragarri gehiago sortzeko. Gazti laguntzako bebai. Etxebizitza hutsek alokairu merkeen ateratzeko eta eraikinak birgainatzeko. VUT edo VTS edo etxebizitza turistikoen kasuen kontrol handiagoa esarri da 2025 ustaren batetik aurrera. Epe laburreko edo turismo erabilerarako etxebizitzak erregistro zenbaki bakarra behar dabie. Plataformetan iragartzeko eta helburu da etxebizitza turistikoen kontrola handitzutie eta alokairu arrunten badakoien eragina murriztuteko, gitxitxuteko. Amaitzuteko gobernuek alokairu kontratu batzuk 2 urtez luzatzeko dekretu bat aurkeztu eban, baina kongresuek ez eban onartu. Eta dekretu hori indargabetuta geratu zan 2026ko apirilean. Beraz, neurri hori ez dago indarrean. Ondorioz, Espainian, etxebizitzaren prezizuek oso azkar igoten jarraitzen dauie. Eta gobernuaren neurri nagusizek 3 norabidetan duez. Alokairuen kontrola, etxebizitza publiko gehiago josortzea eta etxebizitza turistikoen gainerako kontrol handiz daue ezartutie. Bueno, da honetarako berbaitzeko geure tertulekirik amendakuz. Karine, Inigo, Julene eta Hilario, egunon. Bai, egunon. Zemat etxe dako zuien, bakotxak? Hori ez da zuzen. Hone pentsatzen doz, así que bapaino gillo dako hien. Nik parte dakot en el Palacio de Liria. Ez da bakala. Bai, ez da. Bueno, gaztiepez gara, etxierosteko. Bai, horre ara sotxu daue, bai, ez da. Bai. Bueno, zelan, igual erretuko zen hain datoren baten, dediketxate tarte bat, Hilario, zer dino zeneik. Parkatu zugun zara eta neu irakurriten bardin, eta Formal. internetetik ibiltzara, ez da ez dut ikusten ondo, bai datu bizetik bardinek, ez da neu zeuriko pizen o zeun hori. Vale, hori hona da, bentxete holan ez daue, hori debaterik datuekaz.
Datuna, ez da Ez. txarrenak izau da aurri zelan pertsonatan afektaten da, Bai. ez da, zelan ikusten zui. Bai, betu, nik hazikeri gure bat zuen apurtzuet, gero sartungo ari ez. Bota. Hau hasi zan 2008 zen. Hau bibinda turistika, bai. VT esaten duna. Ba, elbun edo hori. Elbun, bai, 2008 zen hasi zan krisis etorzen. Eta eukin zauinak hiru etxe eta lau etxe eta ikusi zauien beti daue bizkorran bat. Eta, hau guretzak txolu izango liki. Da zizin imitzen libre, hauren konture, bibinda turistikik. Horren plaka barik eta ze barik. Hortik hasi izan 2008 zen. Gero bai ikusi deneko horre beizek esne asko boten dauena, leko danatan erota gizau, eta gero hasi die, inbersorak eta, esaten duna... Fondo buitre eta horrek. Buitrek eta horrek. Hemen guk geuk hemen bueltan ondino Bizkaian da ez dako hori, Bermeon bez. Badauz inbersorak, ez deti, badau enpresa bat bai, enpresin izena esan doztilez aldotele esan, urdebek renta, horretako 75 etxe. Administraten du berak. Ez decir, ez berak personiek, berrak enpresitakola 75 etxe. Bai intzen dau, kaso baten, inigotako etxebi, bibinda turista bi, da buroko minek enduntzen dau, enboten txorreri enpresiri eta berrak. Gestiona. Bai, enpresa bat, bai. Bermeon egon, ja sartu guaiz Bermeora, Bermeon dauz geurrero egunien legalak 310 bibinde turistika. Geizen atie herrizen barruen, eta 16, 17, 18 artien ero dauz herritzi kanpora. Basarri zepe asko itxintzilakon, de egin dauie beste batzuke albuen, herrizen barruen 300 buelti dau. Ez da gitxi. Arazu dauena da, nik usten dutena, datzo gune berbeten, persona bategaz, murileko neska bategaz, atendidu oztondo gana, eta karo, Bermeotako narazue azikeratan Bizkaizen egondana gizen inzena da. Bai, etxeitzik ikusi deuilakon partezarrien etxasko, merke eta txarto. Dorduen ikitzen dut inbertsio bat, eta monitzen duzte esnie. Beste herri batzuten gero eta gizau, bai Bermeo da neiko fuertie hor munduen, bimenda turistikan. Arazue gero ez da etxerik errentan da egize da, bai kontu nuken bitu Bermeotako 2.000 tirurun etxe. Etxasko dako Bermeoke, dakon kapazidadigaz, ez decir, herria etxaskoko hori da. Datutako tamen Zornotza eta dakoinako 28.000 habitante, Gerniketako gaure habitantiek eta asko gutxio dako, gero mongu datu gure badun. Hemen daun arazu da ez daula errentarako. Da, en cambio bitu, 600 etxe dauz itxitzen. Hauri de gauze gogorraue. Gero, jente asko kudulakon erosi. Danon Bermeo eta Bermeoko zona guztize danak gizau esaten daku mentalidadie ametik kanpora askok errentan bizidie de errentan. Bai guk beti ukintzu, gaur aitzekaz da danakaz. Hori izetik gora eta derostie. Hori da bat. Eta gero, zer pasada? Da, hori ondo argitzu doztatzo, da errozoidako, lehen ezan guitzik ondo. Etxiik izendie, 12 di, kaso baten, 13, eskaz, bale. Nago esaten, Bizkaizen orain. Sueldu 12 izenda. Okurridu bez. Hori da, gazte batek, guk, gaztetan zunga izeten, eta administrazioek hori zelan alan jakinin biliki, bai udaletxitan be bai. Udaletxi kaso baten, etxite itxitze esan duteniko, 600 etxe dau, 600 apiku, udaletxi berape etxitako itxitze, Bai. Bermekuek. Dan dauz jauste. Bai, klaro, ez da ulako niguaren kuinko dirori barriztuteko.
lau euro, bost euro, sei, ez daitze matako, ez daitze konkretamente, ez dut esango ez daitze mat, bai dako. Horrek ezegu dugu izan, ezke errentan, asko gaur egunien bat, ez da gure, bi gatz irabazteko, erosteko, izin jaulakon gazte batek, porque ez da izeten. Claro. Ez da izeten. Bai, politiku berape, danak, politikuek. Betu zelan da gauzie, impostuek, ez da behituten, lege bat egon bilike, ni beti izan dut. Bardin ez kolore dauen, ez da nahi hor mundu sartzen. Politikuek. Dauz administrazioen, dizeten txuie, kaso baten, ejemplo baten, kirol patronatue, 6. Ez da izer, sastarrak, 100 legietor da eta 130. Vale. Impuestu kotxina 111. Sueldu izeten badoztien 2,6. Obrero bateri, administrazio kintzen badozten hori eskilerie desbardintasun handize, gero eta txarra nuen. Claro. Gente está llegando. Eta neuk esan zaten, errozoi dakozu, neuk irabazte esan dutena gaur egunin gaztiek bardin irabazten da. Antzien. Da neuk jubile behitu zemat urtein nahien. Behitu bizi zemat izendan. Arrantzali elez bardin. Hamtzek ez, 40 urte, preciso bardine bokarta, pues no puede dar. Baten batek, ingo dau bai, nik guten esan da, hauri da, azikerako gero, zuek esango zuie bai, nik arazo hori topaten dute. Gero beste gauze bat, ez daitzen atta, horre bai asombradoz, injozta purtsuet, zereunetxe bermeonegoti zarratuti. Utxik, guzuzan. Utxik, zarratute. Batzuk ez diongo kondesinutan, Karinak esan daulez, bakitz, batzuk ez dauz, beste batzuk padauz, ondo. Eta beste batzuk, ez hau iguzango, ez saldu, ez alkilerran emine. Ez daiz. Hauri da, ezke gauze bata, gobiernuk eta autonomizek eta sartzi esku edazatie, etxietako hienak emonin bidau, ez. Ez dako ez, nik ez dako tezer, nitako neure txie, da neure gura zuena, aiztiga zardi bana. Nik ez dako tetzerik, neurie, da kitzu. Bai, edako zena propiedadeik eta ez dakonak biharrezanik alokatzeko, da espadauen gure zitzik zelan entregaten txuiek asko ketxiek. Destartalata, eroititzen txuie pagatie. Bueno, danata iku daue. Eta bai, egutzut ezan. Nik horren ikari badakoten da, ez badakoten biharrezanik, bastot alokatuten. Bai, edan euretzie. Bakotxak itzen dau beran bai orgu dauie, danak sartu neskue. Zu ezara inor niretzien sartxiko eskue. Ero Franco gazbizigara. Despropio ia toma por saco. Elan ez dago zie. Zu ezara inor nire etxean sartxiko baina esan hitz bat edo... Eta hori, hori, Elisekulez, bardin. Ezara inor nire etxien... Nik laru dakot, problema handize dau. Ondo esan zu, Hilario. Eta parkatu, eta dino zuie gaztie. Gente nagozi asko dau, guk ez, dakulako nauri mentalidadie. Erostekue. Erosin bidot etxe bat eta etxe baten jauen binai bai. Espainin baki sustemat eta zemat, gente nagozi dauen errentatan bizitzen. Eta arazudako jena, beste egunin urten dau telebizin esan dut. Ni mututute gedatu nahi, tengo 82 años y tengo que compartir vivienda con más gente porque me ha subido tanto la renta que no puedo vivir. Problema handize da. Hori bakarrik ez da gaztaena. Ez tokusan esan, más que Euskal Herriko Bai, bueno. Porque esaten dabe, cada santo tiene lo que merece. Madrile kaso baten, Madrileke, hemen Bizkaizen izendana onto esan dugu itzik, 12,piku bedi, 13 buelti da, bai. Eta Madrilen 31. Bai, botintzetzoi, da buitiritauz. Eta botintzetzoi. Orduen, hori da bardin, nik egro baten esan du, nik ez dut guzten egun mandako zelan botatzetzoi horreli gentiri. Ez da etxe. Ez datoz neuri burura. Errespetaten dut bakotza nahi daguna. Hilario, hor dauz, abogago potentiek. Hor. Hemen Euskadi dakot nik, igoera 12,3 eta Madrilen dakaramen 14,2. Bai, bi gizak, gupaino. 2 punto, bai. Bueno, klaru daku problema
handize dauena. Bai, Espainien guztizen, eta igual gaur herrizen, bai, gaur herrizen, ikusi itxendulako gure gaztiek ez dakoiela aukera honik ez hartziko, ez alkileteko, ezetako, presizuek aurre goira duzelakon. Bai. Problemi badau, bai gauzi da, soluzio zein je? Zein je soluzio? Bueno. Zelan soluzionalei hau problemie? Beste anedota bat, da realideue. Politiko danari tarjetie. Zergaitzi, behitu. Lehenengo etxi pagaten dau, huitzik esan dagoelez, ondo impuestue, 2,5 edo 2,6, ja gauza bata. Bueno, bigarrena pagaten dau, lau. Bai, lau. Hirugarrena lau, bosgarrena, 20garrena, bardin. Ez. Dori atzo argitzun jost. Ez. Bera ikuk esate esan dozten. Hori txarton jedau. Inigo keirazten badan 6 etxe, hirugarrena 105. Laugarrena, Gehiago. Esanbileki daulan. porque inbertsio bat da. Inbertsio gu dau. Da hori diru ataten dana, etxitara. Sartu. Gaur gunin gazte batek ezin jaukarina erosi. Karo ezin jabena. Gauz esaten hor 1.500 irazi bidela minimu. Ez, ni beti izan dut. 1.800 gitxin irazi bilegi. 1.800 gaz, etxe bat zulenez, izizu erosi. Gaur egun inez. 1.800, Gaur egun inez izu. emingo 1.800 beste parejie. Bai. Kilagunek, izona, Andrie, bardine, parejie. Bai. 1.800 egaz, usten dotala 3.000, ez da? Vale. 3.000. Bizek inezketero lan. Bizekin zelan. Bueno. Bueno, hainik emintzut, enzima urria. Ez dezin bizelan. 1.800, 3.000 die. Hasi errezaten. Desglosaten. Euri bat, Hasi, jan, hori, banko nimon bizazuna, hombre, haitxeketamak, ero poder zupadin, derosten bat zuien, hori beste gauza bat. Errentan bat zauzen, errentie, Bardin. euneko hainbeste darutxu, Dana soldatatik. Dana due. Gero seguzazu modu nure argize, jatekuek. Telefonue. Eta gero biziben biko zara apurtxu bet. Karinak esan daule, Motel baino espadande. dana due aurra, bizizi izen da, destrozue, Bai. etxiek gazo baten. Euneko amabi. Mingu batzerak bertol, etxien, bizkaitze. Bai. Eta sueldu zen bat izen da. Ahí está. Ez que hori da. Beitu, Finlandian, Ez que hori da. nik ez duten dut neska bat, ez ditzorein zelandan, urte pilu da. Konta doztena, berako kintzauen, gobernu lagundute, miseri bate gaitzik, etxie, bizitzeko etxie jardinegaz da nagaz, osea. Bai, klaro, dako zu gauze bat, zu hiltzen mazaran edo tal, zure humiek ezin jabe gelditzu horregaz etxegaz. Bueno. Ondo topaten dut. Ba, claro. Bueno, nitinotena da, hamen zemat etxein diez proteziokuek eta jentik jau guzan dauena, hor dako zu, arekin jauinak eta udaletxoko danak bertan barrun sartunde, konpiztinaz eta ez deizer da badeizer. Nitinotena da, nik etxi bihar badoten, bizin izobran dago. Bai. Etxie bihar badoten, eta hori etxie, bueno, jentintzako, bale. Are gazto batako. Claro, Jakin ezan da, nortzu zungo dizen horra. Ba, hemen kasun honen eskiek, bera bizitzen ezan da hor, eta beran bikotien ama, bizitzen ezan da bestetxe baten. Ama hil zan, eta arek urtenin bizan da, bai, gobiernu lagundutxo. Zaten, zu zara zeu bakarra, da hamen dako zu apartamento bat eta zuk hau eta. Hamen ez da egin hori. Hamen eitzen da, nik erosi, gero, no, yo le he comprado a este, no, y los papeles, no, yo le he comprado al otro. Holan ez da. Osa, enbide seguimiento bat. Gaztieri emon aukerie, bueno, zemazari bi. Apartamento bat, gela bategaz. Gela bat, saloitxue eta neutakoten modun etxetxue, haulan. Lau kuadroku. Claro. Eta gero dienzu, bueno, umieku duzekarri. Errenta txiki bet, emoteko eureri aukerie, Gero diru segiteko. batxieko, Bai. etxe bat erosteko. Da binozu, bueno, orain dako zu aukerie, hamen blokien erosteko etxe bat. Da binozu, bale, listo. Erosingo tau irugelakue, aldotelakon. Hau lan esan bileki dau. Etxiek egin, segun la necesidad esaten dana. Bakarrita usenak, ez da usenak. Bai, orain... Terrenue falta da, ez dakit zer dan, bai hori da gobiernun gauziek, guk ez du pentsabiar hori, eure pentsabiar Estana hori. falta terrenu da Finlandian. Hauri, Ze normalien ekanera, onda zauz?
Ez, Ni hon nintzen nik argazki. Tamperen eta holan, Tamperen, eta gero Helsinki, eta bueno, bai, etxe gehienak diez aurrek txikitsuek, esan zuen Txikitsuek, bai. Da gero dakoi asko infrastrukturi inge blokitan jentie gaztintzako eta holan. Bai. Herrizen erditxik gora ez da bizinor, oza, leku dakoie. Bueno, bai, da ez da hui egingo igual, handikora, osgeiz hau itzen dagoelako, nero zekusune. Da, denporazko dauz etxien, da, infrastrukturek ondo. Ai, ez da, beste... Hombre, bizize desberdin izango da. Claro, beste mundu bata. Bai. Legiek aulan diez. Eta legik esan bileki dauie, nik pentsatzen dut, Pertsonantzako, bai. aulan. Zu, talako txika zer pasazanan, zazoien, eran de protección, zer batzuk. Bai. Osea, garajika zer pasaten da hemen udaletxin, koncesiona 50 años, zero zemata, 50 urte, jentik erosi dau eta jentik saldu dau. Bai. Listo. Parcelak, bai, erosita saldu itzen dau, Listo, eta... Bai, Hilario, bai. Horrek ez dago zentsunik, Bai, udaletxeko badan, ez da zentsuzko gauzie, saldu dau. ezin leike. Esan ningo lehitzu norena eta dana. Zuk firmeten bat zuzer udaletxia, tokaten danagaz, ez pentsaten. Ez da esaten, parkatu, ni respetaten txute. Bai, niri esan indostik, nik ezin zote esan. Ez da esaten izenik, aurrina esaten ez. Legien, herrizena badan, herrizena esaten dut, ezin zezaldu 89 urte da, 99. Kaposantun bertan, zuk izin dozu saldu. Bai. Zeuke... Genti dau kanposantun erosi dauen apantioie. Udaletxiri. Ez da inori. Udaletxiri bai. Hautxe daukazo baten, orain ez da inori. Urte gitxitzik, hasi de udaletxi altzaten, Bai. Zulenek ez dino. De yo a ti y de tú a mí. Ez pakizu ez esan. Eta gure batzuien izenak esan, ez aneukingo. Bai, hori legetik kanpo da. Ba, legetik kanpo. Bai, legetik kanpo. Ni nahu esaten, legie. Hori ba. Nita itzena da, ekatro baten, jundinak gerri baino lelau, da onak, panteonena dausenak, dauz desaztute. Horrek kaso baten udaletxi dau, lan bat itzen, ondo ikusten dut, jausten dauzelakon, eta monumentu dauzelakon. Bai, hemen orain ikusten dutele behikun julen negetan, da zakingo dau, saltxin badan, legien izintxe. Hori udaletxina da, Bai. Gauzek enitzen. Bai, legik bakizu etxibe bakozu, zeure etxie, sartzin da Hilario o Inigo, dezta urteten, besta marrutie, dauri bestaulegien, así que horrek etxe dinot ez da itxela, Dauri behin da. Nik Julen barrekadako taluen da, bai etxe zakingo dau, da listo. Bai, badakigu. Zutin nozuna makarina, alan ezako da, bai legin ez da, hori udaletxina da. Ba, Horrez teu segimento bat, fallo bat. Hor errentan, ni banuen beste loko batera, eta neure propiedadi da, neure udaletxiri hartunde, eta bai alokatukot beste bateri, zetxik niri easko menidu hori horrokitzik geldik. Bai, enitakitz gentiek saldu egin txabana. Eta dinuko udaletxi gauz esaten, oraingo udaletxi gaitzik, udaletxi gauz esaten. Bateke petxabarik gauzala atakaten. Udaletxi generalien. Bardintzen hor dauen gobernak. Kaso baten, orain udaletxi, orain bai, onguek, tordaniko konsejerue, txaso, emontzo terrenu, udaletxi bermeokuk ez dako terrenu askorik. Bai, terreno municipal bat. Municipal aukin jau, horre... Atalde non duen, kaltzadape kalde. Bai, horre bebekako horrek etxe zurizek, dauzenak, horre polideportibo bidian, bar du terreno bat, hor duz berrota amabi. Eta horrek esango die, hori ez da saltzien, alkilerren da. Me parece estupendo. Uken bezu diro bat, ez decir, izizukin 80.000 euro, kaso baten, zure sueldue. Horre beste gauze batzupe bai badau. Horbe bai, beste tema bat agur. Urgotan ningu. Ezin zugine beste etxe bat, lege batzuk onbidau, lege normatibe bat onbidau. Claro. Lehen esan daguna Karina, garajina, VPO-ko txil ez da, VPO-ko txil bezin saldu. Seguzuniko. Ez da, ganera saldu. Lege bat, urte batzukeko epie, ezin zu saldu, espanain hori, ezin zu saldu, zeugero zuzun presidentik gora ezin zu saldu. Eso es. Normatibe bat dau.
eske ustatxine... Kumpliten da. Hau esako lekide... Bai, enormataus para saltárselas. Alan da, Bai, eta inor ez da enterate. Ba, claro, ez Zela, da hitz. garaji susatzen baztasun niri, eta udaletxina badan, gero... Atitulartasune. Aurigu dut zan. Dino neuk. Osea, udaletxin entera enbidie, zorrekaz Claro. movimentukaz. Hakan bizue titularra nanon dau. Hilario, pentsaten do neuke, Nik ikusten dut, esan dauneko Karina, pentsaten namuele ez da, Hombre, si más ni más ez dago esan. Nau esate Karina etxe, nau pentsaten, eta Zelan heldi. ikusten dut gauza bat, erosten dauna tiene pelotillas, Ja, Porque, bai. imagine, Bai. inigo erose zuzuk, ni udaletzi nahi, eta azte nahi, da dinot, hau Bai, indagaten azte zara hau dinosu... esan da Julenena, eta zelanako... Eta gaina Inigo nada, zelan da. Ba, zeurik enduko zu. Ja, bai. Aregiezku Dinosu garritxua. moduen, erosten dauna pe erosi bidaukon... Bai hori Eta esan inot- tramite eitzeko, bizeteko inigotik nebre izenara hor tramite bat hau, eta hor udaletxi donon hor jakinen bida hori tramite eitzen dala, ez da? Da zelan eitzen Eta dau, esan zelan inotzu. onartuten dau horre gauzek. Da zelan onartuten diz horre gauzek. Zer, Karine? Ez, neure izan dut gauza bat. Bai, hola. Gudute esan, titulartasunekan bizeten zunien. Inigo izenatik neure izenara, Karinen kontora, horre nonor badaki hori tramiti intzena ez da? Edo zelan da? Zutinoztazulez badan, legien, udaletxiek, jakinin bideu zergaitzik, bate materiko obrabitxo impuestu horregaitzik, loizi gaitzik. Aurra usan dute, Garajie, loizi, baldindoz. Bardintze, zer dan? Eta, esto pentsatzen zan, bai, bueno, hori bai da dejadez, esaten dana, itxetxier, usten dute, Holan badan. Igual horre gauze pasetzen diez, Zeusen utxunarion bidau. Baietz. Gutak egun moduen, gitxi gora bera... Bueno, tranquil, esan da dau, gero investiguta Bai. edo Ez, botako ez. dozku non orke korre signoren bat, seguramente. Bai, etxe bizitzen nik izau, hauri, ez da zelan zer esan egitzi, porque datu tauz, ez da gauza erreza, betu. Soluzio ez da erreza Bende gaizena. patriaz behizintzezan, bardin den nordan, eskoie eskerra, Goikue eta bekue. Bai, baborra eta estiborra. Nik ingo 200.000 da lehenengo galderi da nondik atakauzu dirue. Sanideik enduko zazu? Edukaziorik enduko zazu? Hauri deba. Nire etxera sartzen, ni pakit zertzen da. Eta ni paino beto neure handiek, dakit zer sartzen da. Ze diro. Nik izin dute Mercedes bategaz etxera presenta. Andrik esango txuzu zer zabize, ba. Zer da Ulertu bizu? duzu? Ba, asko dauz, hola. Bueno, asko da, bai, burudakonak, zeuko ezazule, zentxunedakonak, nepa aldote zan tiro porque me toca. Hilario, gure gurazuek, nik ez da izuriek, bai, niriek, nik urte biokin hauen gazteluru jo nintzen, bizitzen, errentako etxin bizitzen esan die, da gero okin zauen aukeri erosteko, bueno, jun ziren, ni urte bigaz kanbizden portotik gaztelure. Guk orain ez duko, konzebiten, bizize oporratan zun barik, kotxiokin barik, Hau da, bai. disfrute barik, gure gurasuk ez dizuen inora, ez dinot ez tanazun biharrik, ojo, ez dinot hori. Bai. Bai, euren Sakrifizizue. euren etxin jauen arte, ez da hui disfrute bizize, hori bat. Eta gaztiek, bai, bueno, gu dauie, eskondu eta etxie prezia danagaz, osea, alfombrar arte, felpudur arte, Behin gara Ni honei neure etxien sartu nintzeniko, berandu sartu nintzen. Eta sartu nintzeniko nire etxieniko kinto telebizinue, urte bete baino gehiago, mueblin diruin arte, Kaja baten ganien. liburun kajan ganien. Bai. Liburue kaulan da telebizino bertan ganien. Bueno, bai, orain Hombre, kanbizen ni pentsaten dut- Bai, kanbizen bai, esforzo. Gure epokan, haulan itzizan da, Bai, akarinet ino bai, moduen, ez- geldik, inurritxulez Bai. dutela zainen. Bai. Golperako noko gitizan daun ba. Esfuerzo apurtzu bete nire. Bai. Da, gu daui, no me caso hasta tener el piso. Berezkue. Ez diniopa, Ero holan ez da, berezkue, bai. ero berezkue. Bai. Bai. Ez da gauze guztu guzatiz da, bai, azkenien, Bai. ez da erreza, bakigu, gaur egunin dauen moduen, nik hemen ekar dute. Estatu mailen, arazo gizen dauen temie, etxitak. Vivienda, bai. 2005
Zazpireun estatu mailen nau berbetan, Zer gutxi esan daulez estatu mailen. ondo. Zazpireun mila etxe faltan. Zazpireun mila etxe faltan. Eta gaur sartu nahi da, 26 aurten, 800 mila arte falta dizela. Dinoie, 800.000 etxe bidizela. Eso es. Ez dagoela ofertarik. Ez dago ofertarik. Demandan dize eta ofertak itxi. Da, gero... Hori pasaten da. Eta non pasaten da gizen? Herri handizetan, kapitalatan, claro. hiri handizetan, esaten Ala bizidi ez. Eta zona turistikuta, zer pasaten da Balearesen da, guzte zu, telebistan guzte zu, estoy viviendo en un camping, estoy viviendo en un camping, en un... Karabanatan. Hori, zer inbidau, euren autonomizek, zozer horre pertsonak okitzeko, zuzela nokingo zu mediko bat, kanpin baten bizitzen. Mallorcako mediko... Maizu bet, kurtso guztize, etxe baten da gero etxetik kanpora zunbizara maizetzan, zeitzigia udeko alkilerrak imitzen dotaz. Da zuk ezin zu paga 3.000 euro. Aprobetxain got esateko... Bai. Barkatu Julene, Bai. aprobetxain got esateko aur pantaien dako zuien metro karratuko porcentaje, esan zuieles. Bai. Madrie, claro, zelan ez, lehenengo kue, 1.900 euro metro karratue, gero Baleares esan zuiena, 1.800. Euskadin, Geu gara hirugarrenan. Gipuzkoa esango da. 2.900 Donosti izango da, bai, Donosti. Kataluña, Barcelona gero zen Ceuta, posible. Canarias, Melilla, Cantabria, ordena no esaten, Andalucía, Navarra, gero dako Comunidad Valenciana, Asturias, Aragón, Galicia, La Rioja, Irureunegaz, eta gero Murcia, Castilla León, Castilla-La Mancha, eta azkaningoko Extremadura. Orduan, Extremaduratik. Hori beti izan da holan, Extremadura, A ber, non daue biharra esatilez. Horretan lekutan. No? Esaten da modu, Burgoseti bera leku askotan. Ahí está. Kendute, hiri nagusi zegoen Bilbero, Madrile, Barcelona, Kataluña, Comunidad Madrileña, hortik bai. Bai, ostatzien, Burgoseti bera, juen herri batera eta presizor dize itxitako zuz. Etxe oso etako zuz. Igual planta biko etxiek eta... Etxi dana, bai. Tonto batega itxik. Ez vivienda bat etxi. Iruega, gudot esan, merkedo zela. Biharra bide. Ni banunara bizitzen, gazti esan da, zun bidot idea bategaz, ero landu bidote lurre, ero imin bidote agroturismo bat, ero imin bidote ez dakitzen. Karina tinuna, bai hori da injuna bat, hemen ukinjunu kobize. Zer da lelau, osasune ero diru eta dinozu, osasune, egizela. Karo, hori kobize bueltan pio bat. Osasunik ez dakozu dirurik ez pakozu. Osasun barik diruk ez dau balizo, Benito, ero Hilario, ez dau balizo. Despakozun di... Da diru bari zengo zuba, eta osasun bari zengo zuba. Kontrara bez. Ez uzaten, zure eroskire, parkatu, marki izan dut. Junden dara. Espati patrocinado por... Patrocinado. La pescadilla que se muerde la cola. Bizkaizen bakarri taukarina, 34.000 etxe itxitxe. Bai. Hogetan, mala, 34.000. Bai, 34.000 Hilario esango diez, asko, batek ez dagoena gure alokatu, bale, beste batek ez dako nazauerik, eta inok ez dakin horrena dizen horrek. Ba, neurimon. Horrezko, ahi ez da. Ezu izan terrenuk eta... Hamen ez dizegin, a ber, entzun. Hamen ez dako zuz lamera txikitzuen, mille lamera txikitzuek. Badakit ez da nazango rentabli hor altxati etxiek. Hamenako zuz lamera txikitzuek, hamen. Bi, kale baten, beste bat. Tolorea kalien, arrato leku. Ez da inoren terrenudan, bada inoren terrenudan, bai zeitzik ez dizegin horretxetzuek. Gente espekuleteko. Hori jauitako hilakon da. Da ez da biguzango, zeuek esan zuhilen, argita garbi bai. Bai, egut dut esan. Bueno, zuk espazun gure, neuge datzen nahi eta neukitzen notamen. Jaui zeuzara da zeuguzun. Sei apartamento gaztientzako. Horrek izen batako, hori Frankon epokan. Da ganera kontuten okintzen lehen esan dagoela, berak esan dago, Horreitxin nuen. Batxak itxidakola beran... Ezintze gauze bat esan lehen eta orain beste bat. Parkatu, izin juna Karina Zulenek bakore lau bostetxe, da ni bostuten nahi. Nik ezpakoten bat ingotzaken du hori besta. Hori Frankon epokan da, editaduri da. Ez uien teniru zer budoten esan.
ez da kendutie, terrenu horreri. Zuk ezu eingo horre zer. Terrenu erosi. Nik ez dinote, terrenu erosi. Hombre, destartan eta dauen terrenu. A ber, zu hartun zauen niko horrek tabernik hor, zuti ituzupeteko gendune herrizen, hori terrenue angel dituzan, anonzan, lameratxu mindago. Vale, ondo dau, lameratxue, bueno, no voy a empezar, betikules txakurren kakak eta motorra barruen eta horrek, nahi sartu. Hori urrongotako temi izan. Politxo dauz abonda hori, lameratxue. Bai. Lora txukaz da. Bai, biste. Zera erre esan lekuen. Bai, harek gueko txukin jabutzen. A ber, bai hori dau biste, da ikusitzen da dana. Zuen aurrera aukora, da zuen barrora, toboganera, da ikusi zer dauenan. Nori izango estazu. Bai ikusi zer dauenan. Julen ezakin bide tobogan. Bueno, aurre gaitzi dinor. Bueno, hor, ez dagoen aukerarik etxe batzuk eitzeko, tak, onzan pertsona bat bizitzen etxe baten, hor zut eta zuti onzaniko hainbeste denpora. Inok itzitzetzie. Nit inot, horretako kasutarako, dinozu, bueno, dako zu aukerie, topa arte, haunen beste gestino bat, ez da inok, ero zelan, zeitzik nik ez dakote kapazidadi hori pentsateko, eta nik ez to manejaten diruek, eta ahi ez daz. Bai, dinozu, aurretarako gauzetarako, aurren erara kanine behitu antze datoz burora. Horrek errezienin etxiek, geizenak ara junzien etxe barrizetara. Bai. Balea, tabernie dauen lekora, defizizo batera. Han sartu zien danak. Da orain dauz, etxe pilo bat zarratute bertan. Horrek etxiek, noren nati ez? Diputazio nati. Bai, diputazio nati ez. Ondo zarratute etxiek. Ez dauz batzuk bizitzen. Dauz batzuk bizitzen, bai bloke guztizen, bai igual boste edo 6 piso dauz zarratute. Inor bizi, hain ez da bizi aretan etxitan, ze geuz duten gara izez aztien, dauz boste edo 6 etxe zarratute. Horrek etxiek ezin... Pribaunak izango dira, diputazio danatako imitzi. Abloki diputazioa esan da, ez? Ara zunzaien, danak batzuk segidu itzen dauiean, orain beste batzutauz, horrek etorkinek eta dauz, zer geuk ikusten duz, eta dauz, boste dozei zarratute. Horrek etxiek, diputazioa padizen, zeitzik ez dauie alokaten gentiri. Zeuzer arazun batengo da, itxitxe badauze Julen zeitzik esango zu, Bermeone pasada mintxe. Zeuri komenta du, Orain hilebi ero etxe bat egon da zeusteko, eta segidun atatzoi ondogana atatzoi udaletxiek, atatzoi segiduen, municipalak eta egon di, bai. Bazintzezan, atzinen pataterune, esaten dala. Bermeo patateru esaten dala. Horratan dauz. Bai. Eta hor bat amatek dakitzelako, eskatu udaletxi eta kasole udaletxik ez dako txerik. Así que, hor zutinosunak ez die udaletxinak eta diputazinunak. Ukin bazauen nik uste dut omogo zantzoila. Zarratute dauze, bloki, osea, mandabateko zeran, bloki izan dan, eurek juteko bertara da, junzien danak, daukupeta gondan dana. Bai, orain dauz, urtiek, bai igual urtebi edo hablan, zeietxe zarratute dauz. Horren xaguniko... Zeitxik ez da itx. Bai, zarratute dauz. Horren xin VPOkuek eta gero etxe normalak. Eta etxe normalak, bai, VPOku badizen, danak izan bidauie, etxe guztiek izan bidauie, VPO. Bai, bloke bat hau. Zarratute hoti Hilario, nik Hilario tiona, ez da gauze normala, Horrek etxiek unbrokin zaueniko, horrek hori dana esan zan, garabila zan, demotzoeniko permisuk eta, zukintzen bazu nekiz txiek dako bai diputazioek eta kaso baten txaleta be udaletzi nada. Txaleta dauna... Laster zeusko dana. Bakarta dan dagoena bertan. Bila da? Bila Anastasiaro, bila estauz... Zuk emonin bidozu horrek. Horrek etxik estrenaten daz, horrek etxik goti zutinuna lau ero bost itxitz... Badauze, badauze. Ia, nik ez dut esan ez, nik ez da itxeniko, ez da itx. Bai, bueno, hori erreza da jakitzi eta... Ez da motibu, Julenek esan dara zorre patizuk eta bai, egin etxetxuk eta bai, izaten da lagun egin, neupe guzteko logitaz etxetxu bi ipitxi inbez de bat.
eta diru, ez dinotzut, udaletxitako lau euro bostetxe. Neutetxela, bost bai, por lo menos. Bueno, bost. Bai, imizauen... Arek ez dauz, kondizionuta sartxiko edin horbez. Ez. Arratoiek. Igual negun gone txarto. Ez que ganera abandonu dau. Bai, zeitxek ez daintzen, haingo daue, han ekonomiste eta, alderdi ez da bikusko daue, hau diru nondik atako. Dinot. Nik ez dakot etxebi, ez dakot alakon dirurik. Pues, hombre. Eta hirugarrena guzteko izan dazten be bai ez dakot diru. Uretu dezu, horregaitzik, esaten daniko, nik hau ingot, eta bai, eta gero ailegaten daniko momentu, mundekar bateko esan dan hori, esan dut hemen bate baino gizau. Hau inbilikide. Da urti pasada zinegotzi urte zauen. Ahí está. Da esate esan zen, patxi, hau esan zuna, usteko leki idaz bai, izin joteta. Horregatxik dinot... Claro, es que ez da zeu bakarri gobernu zozena kontraku dako zu, eta favorezku dako zu, Erreza da esatie, eta dinotxuek harina, bost da bost, da zuri ez da etxi goluten gotzu, gotamar, bai niri gotabost dut, ez da guizan. Lehen esan duna, nire entzera saltzen dena, bakit, eta nire handriko beto, da zu bardit lagun izizu, ez que askotan... Eta bakizu segazen bizune... Ez da erreza, badakitz ez dana erreza. Honek, betu, atzo zandoz, berak ez daule guztien hola nargi. Zeurandriek? Ez, nire handrik... Etxe erosti. Esan dauen ez beran handriko beto petxauten. Atzo nahi elako emiulero bategaz berbeten, zakin dutele zau datu kukintzot, bai euskoak nahi itzanak eta diputazio okupe bai. Bai guztando bermeoko apurtxu bet eta detxu dut eta amablemente espikeuz dana, eta berak esate esan dauna hori da. Ez dut ikusten hilario gauzie argi de la noche a la mañana. Ez da una varita magika. Ahí está. Gero, dino, esan dules gaztinata. Gaztina, neko dakoi, ez dakoi gureles erosi, da bai, da bankupen bote zantzun gitxia, orain penaza dau, gazti, ni beti izan gaztezali, da, ez dut ikusten errezi gaztike. Ukingo da, suerte, dakona kotxe bi, eta lau etxe. Bueno, bitu hau lan, edezango da, peski ero bomberue, ez dait. Ero gure zuek lepo handize. Ba, hori gutezan, bai. Gultzoiedako atzetik. Gu lauro kintzunak... Zemat urtea zazi zara biharrien? Umetan. Horre peseuzetako balizo gotzen da. Ez di, enaue... Amairugaz, da ondino... Nikole lau eta betu. Da ondino jubile bari nau, Eta bitu izango txut bat. Aurrein joztien institutuen, da gustatzoien, da txaldi bete mondoten, da bueno. Asi biharrien bitu, 10 urtegaz. Ilegal total. Bueno, bai, egon ba. Entzun, Hilario, segiduko zu, ez zuketuko tamar segundo. Biharrin 10 urtegaz. Bai, ez daitxe, esan badauen, legien, esan bizu, noiz hasi zara legien biharrien. Legien 10 urtegaz. Auri gudot esan. Gero kontrabandunak, 10 urtetik. Ba, etxin faltako zandan, ez daitxe. Karo, biharrezen haute zandalako. Berak usabak, emotezan pagadoz eskolie. Bakizu non, Don Jose medikuen arrabik ukitzezan da eulelen gupizuen, karnizien goizen, eskolie, mari, institutuen da, han. Da niri pagatezan dozten, bai, mano dura. Ba, eskerrak da ondo ikasteko. Niri Jesu Laztorre pagatezan dozten. Biarretik urten da gero. Eskolara. Lo eta eskolara. Bai. Zine zuten txut. Gu eskolara, aitzen nabegaten, eta ama, neu, eta arrebazarra, jute izakari zen, agerrera, Suarezek okitzan dauen, Suarezek, benarren aitzek. Bai. Aldi bat hartunde, bokartari buruken txien. Salazoneri, han, otu zagaitzen. Eta eguerdiripe, ez dakari bakatzen herrire. Enkargadak itxan duzkuien. Enkargadak. Zateku egin, venga Rubiera. Bai, gauzetxu. Baizera, zan, amak arrebik eta iruro, eta segizen zan, da segizen ostabe. Inigo ez dutela gure hori mundu. Ez, bai, Claro, ez du negure. Bai, eguk, biharrezan aukintzulakon, biharrezan haundalakon. Bai, hauri izan da zeuen mundue. Karo. Ez zugu zan, bai, hauri izan da zeuen mundue. Bai, beitu zeuraitxeta,
Horretxik diotz, haitzen nabegaten, eta ni amata neua aztu aurretik, amata nebarre babizok, aurra zute zangari zen. Bai, beitu. Eta ez dutxeten beba, ez da itxu ezun bazain, ez dutxeten, atun latak ez, kajatan zartxie. Esan, ze denpora, gitzizen, urtie pasadiez, bai, munduek zelako buelti mundu Bai, hauen. alanda. Ez que ez dako zer ikusirik. Hone gauze kontaten txasuie, 10 urteko imieri da, 12 urteko imieri da, dinotzuie, bai, ezuek ez hauzi ondo. Ni baten 6 urteko imiri 7 urtero. Ez que mundue... Kontaten norrezan dan Franco, ez dakizi nor da. Claro, mundu ez dako zer ikusirik. Hobeto ezakitzi gana. Ez dako zer ikusirik. Historiz ezakin bide. Junga izen temara, junga izen Nire asko gustatzen naiz etxe bizitzena. Babardin. Da, claro. Betu, 2008 hasi diago, buruko minegaz. Bai. 2008 2026 gauz, Bai. Ba, 18 urte. Bai, da gauzek ez du eso, bera. Eta 18 urte bitu, zelako etordan, porque Bai. ez du petxatzen dana, un bunu etorko dana, porque ez da Euskal Herrikue, horti inio txarra. Inigo esan dugu, nazionala de Txina. Claro. Bai. Bakizu zema jente etordan. Hori dana, 18 urtien. La burbuja inmobiliaria. Claro. Intzozkuna, ba hori da mundu. Dela guintzau plof, eta orain usta bere berbiztute dau. Bai, gauzie da, claro, bidiez etxie, claro, etxi bidiez. Gente pillu etor da kanpotik. Arek non sartun bidiez, etxi bidiez benetan derrigorrezko da. Bai, gobiernuki min bidau, ja, soluzio bat. Bai, gobiernuki min bidau. Hau ez da lidara zuen. Inbilegi da urma bat, norarte alega bidizen gauzek. Ez que, egin bizuz, etxiek gentintzako. Genti dau, zubiazpizetan da bizitzen. Bai, espekulazio badau, da hori da frena bidena, hori da esan bidena, ametik ezizari pasa. Ba, asti dako dela. Eta adibidez gobernuek esaten batxun karine, zeure gurasuen etxe zirkulazioen emin bizula, zer? Nire gurasuen etxe zirkulazioen da. Azken nire norberari gutu arte, igual askotan... Etxu itzen minik, zeure gutura arte. Bai, errentan dau, porque errentan imin gendun, eskatu induzkoien, da errentan imin zan, bai, gure asmuzan da saltzi, eta handau, errentan, da, klaro, ez da bitopaten besterik eta handauz, da, nik neupido neukazen sordun etxie, neure belaunekaz, ja. Ba, bueno, esaten zuen, azkan ego gamar urtitan, estatu mailen ostabe dinot, 500.000 desauzio ondiez. 500.000 desauzio. Pasada bat. Hori da, esan duna, ez da horako dirorik. Bai, ez da dirorik. Eta gero itxen dauie, lehen esan zuen modu duen, fondo buitriek itxen dauie, merke erosi, eta gero itxen dauina da, pasada, multiplike por X beneficizioek. Hau sartun bidezkue, aurretan ez nire etxe inusentien, aurretan sartun bidezkue. 1.000 etxe baino gizau gestionaten dauie fondo buitriek Espainien. Estatu mailen, 1.000 etxe baino gizau. Soluzinue padauz, bai, iminin bidiez, maiz eganien. Hor, legiekaz, hartun bilekin doi esku, petxaten duen neuk. Legiekaz, honei bebai, honeri gentire bebai. Zer, hau da, abuso bat, danatxako da. Beste egunin urten dauen Espainien, ez da inortzuko, que tenían opción a compra. Eta etxo hien aukerie. Osa, eureko kintzau firmeta con opción a compra. Bai, kanpora. Eta etxo hien aukerie erosteko. Etorda bat, erosi daudana da zue kanpora. Orain guzkuzan zuen aspaldi. Edifizio bat Madrilen esan egon monja batxuna edo zozer esan nuen ruten bai, oza, edifizio esan da Elisekue monja batxuna edo. Beldoradoko dinozu. Ez, Madrilen. Daukintza hui bagenti errentan, renta baja edo aurrek esaten txoiena da, kanpora. No les conviene. Txaguiribes, no le conviene. Bai, errozoie. Hau, 70 marruteko gizon batero egin jabi desauzie, monjan etxie. Monjan etxiek esan diez, da eurreku dauila, vivienda turistikak eitzeko. Horretarako. Monja, con la iglesia hemos topado. Norat ez bigara edo, zer gara edo, ez da itxe. Hori beste tema bat. Esaten zu nahi, aspaldizun telebistan urteten dau. Ez da ez etorten burura. Dau, orain metodo bat dau, persona nagozizek, bizi dizenak bakartanero, ez dakoinak eri pagateko gauzek, saldu etxie, por ejemplo, neu saltitzu zeuri, bizizen saldu. Bizizen, ez baina, nire buro gogorra. Eta
emotetxuie, A perpetuidad. zeuri, zeuri da etxie, arek eta hilarte. Bai. Hiltze zerraniko ja? Neuretzako. Eso es. Eso Izen bat hau bai, Cohousing, cohousing. Zelan da guitzi? Cohousing, horren zane proiektu bat bermion bai horre monjako edifizizo horretan. Clarisetan. Claristan. Ah, behitu. Hor zeu zer duen. Hori itzen dana da... Hilario erakingo da. Inok aurri zaten zu nahi. Itzen dana da, zeure etxie saldu, Bai. eta danon arte komunidaditen sartun beste gente sartzaru obeteruteko komunidadien, eta mitzen daue beren ganiek horrekaz sensorakaz duzten basaran, badau gentie... Hori ondo topaten, eskaulan esan. Beitu, ondo. Gu ez 50 urte atrás. Bai, horretarako ez daue... Ez da dirorik. Bueno, dirorik, ez dan, gero pasaten dana da, gero... Hori denporatxu da, herriko gentiek, ja badauela, konsensinuek ja badauzela... Etxiek itzen dago inantzako. Orduan ez daue etxerik horretarako ez. Gero, lehen esan dulez da, karo, etxe batzuk partezarrak, bermeko hori dago partezarra, ez da gerrikeles, ez da gona partezarrik. Mundeka partezarra da, bai, bi genti bizide, ez da lakon txikitzu eta lakon, ez dako bermeko lezin juna partezarretik danak eskapa. Denkuesta bat hau. Honek Giputxe, kaso baten Giputxe, Kataluniako pe bai, irutxe, bueno, Riojako inversori pe bai, Gipuzko pe bai, Bilboko pe badauz biero, bai, pentsaten balek du, horrek esparo erosi partezarrin horrek etxiek, barriztuko zandien, ero dauz, egongo zandien deuseles batzu zeusten. Bastakipa. Ba, hori da, ba. Da, horretako zer behar da, kaso bat de Karina Pako dirue, inversore dinotxu, hori etxiesa, hori partezarrin da, hori zema barizotxu, 80.000 euro erutezu, beste 80.000 gote apurtzu eta pizek garbitzu, una casa bete. Bide turistika da. Hola nintzau hie, bermeon badauz batzu, Katalana pe bai, Riojanu pe bai, eta Giputxek, eta Bilbotarra pe bai. Gure teia pien frantzesa bizidiez gazteldu. Gauzi da, hori, Karina, horrek etxik, hori, galderi da, zeitzitako kaso baten. Herrizek, bostetxe, deusen moduen, beste horlakon dirorik. Errehabiliteteko eta ondo imitzeko, karo. Hor gauzi zangolik, hor esangolik gauze bat politxo, saldu. Julen egiten euro milioi toka. Hori izango lekide. Enda piku milioi. Entze dau. Lo mejor de lo mejor. Erosten du bizon artien. Ba, listo. Eta listo. Eta gero espekule. Baina urbe da. Ez, espekule bari. Baina urbe da. Eskara olakoek. Dirue. Ez da ipanipa. Lela, euro milioi tokabe asku, Da gero inguz berba. Udaletxe modure. Botaten zu euro milioi. Badako zurieti Bai, ni pai. Gentik Ni botaten emonikuek dut bai, ez dozturteten. are gaitxik edo besti gaitxik. Zema zokatuten doteen? Bai. Zema diro? 4 euro edo, ez taipa. Dagoen moduen, hau, listo ba. Saldu. Bai, ez da esango izan da txarra, hori, Eta nik gazte modure erosten badoten iru txiki lauperra gaitxik esaten dales bermion. Ba, sartu motxat obrie eta ingot. Bai, jeuzi arte etxibiduz gauzek, jeuzi arte. Zu parte zarrin bizizara. Bai. Elezin dut atar urtien. Danak, batzea dinotzut, eskoitxik eskerrera, bagorretik estiborrera, Goitxi bera, ondo. Ondo goitxi, aulan, gero pagotxu kafetxuet. Publicidadie, vamos a revivir el casco viejo. Una kaka. Hori, bai, euri zuntzu lezinu baino lego danak. Beti, horretxik ez dut txutien moten botorik inori. Ez hori da bardin, gero, hori da papela dinuna, oro dinuna, atako togeta miletxe, 40.000 eta nondik? Bai, Hilario, lehengun aldine kaskusarra asko inge barriztu, asko. Orain, falta dala, falta dizela, danotak igu. Bizitxu dino, bai, ezin zena da, egun baten egine... Ez dana egin hainbeste denporatan. Hau txedako zu kaliatzen entzin, inge konden ardi, inge besti, hori bai, akorduna, bai, pausuk esan biko dau. Bai, julokolak ikusten, zuki, inxu, da, esan turistikamente zuen, betu, etxute zango ganera bastarren ni talako etxako kaleran ebitzi nahiles, porque atzo pasan nahi da begin zarratute zuten nahi. Hain neuretzetxue, hain neuretzetxue. Hori gana, bueno, ondin otzut, udalitzetik,
Eta fabrikeratien, bukanan horren fabrikeratien, joan dena di guztize pasa. Bai. Eso, inglesik askoz. Se vende, se traspasa, Bai, se vende, se bai, traspasa, bai. se vende, se traspasa. Bai, Lokaldanak. Inglese itxi. Bai. Hauri berbie. Bai, Horregat gute izan, errezatala esatie... ez da bermi utxe, bai, Hilario, bermi utxe ez da, Parkatu, ni Zue gernikera da gerniken beguzki. Ni gerrika lagune, arbola zuten alantzi batzute gitxi. A ber, nuen, bai, zuten nahi bakotxi, enero banuen, beti konturetute zara. Mungire zuten nahi lako noizbenka, lobatxuaz, eta mugizen be, se vende, se alquila, se traspasa. Donostin? Lo mismo que aurreu pintadana be bai. Mugire bat zuzen, pintadagaz beteta, gernik bat zuzen, danak. Osea, herrizek, Donete. hiru partieta, Donete atrapa baleko. Bardine, donete. Gudot esa pintadana, Belarreko txakin. bardin esateko kasu, Bai, Ze gauze bat hau. peni moten doz, niri peni moten doz. Ah. Gure alde zarra holan ikusti. Niri peni moten bueno, doz, benetan, bai, ez dago benetan. oin aspaldiko urtitako... Bai, alan da guzti behin. Bai, esan dute moduen, Ala. danapi dauden pora bat. Hori Epe zen- bat, Inigo orain zenbat, gero Inigo beste zenbat. gauze bat, Hilario esan daun moduen, eta igual guzu zan hori, se vende, se alquila, hori bai, neuri bai emoten doz. Neupe negozioekin jokasko sarrien. Zu urte askotan bizi izan zara alde zarrien da, zeutakizu ze ondanan, Bai. zer egondan beti. Bai, Horein kukaratzak dauz. Ni pentsaten dute, Orain da, hau, bueno, ez dala esango, inon guztu, Hilario, inon guztu, ez da, Ja. udaletxina bez, da, herrizena bez, da, Bai, herrizena da. Bai, Bueno, bai, herrizen guztuko ez dala izango dino. Ia, Karin egu dau esplota, Karin egu dau esplota. A ber, ez. niti ez, Segundo, haunega zamaitxuko, segundo guapakare. Udaletzinan ez dut esan. Bai. Ez da hule zer. Ez. Hori herrizek intzu. Intzulez gaur semipe hori herrizek intzu. Denda bat itzitzen daniko herrikue, herrizeku daulakon da. What? Zuzuen goizile. Badai nora guzun zuen, bai. Zuzuen zema furgonetan datozen. Bai. Ez dut tengo, Haue komentatu egin Uitzik bepida. ingoztelako aldarri. Nik ez dut ditzen ondarri. Bai, enpresa bat dako txu, da zapatak etxera dako txu, Bai. eta de momento ati joten txuie. Bai, lanzer pentsat dut ati giri da, izterre giri da zapati minigo txuila. Bai, neutino txut, gitxi gora bera, euneko... Da hori julen ezaken bidau. Gitxi gora bera... Ba horre gaitxitin jotzut, niri penandize moten doztela. ber, Penandize moten A ber, doz, gure herrizelan ikustie. Diru manejaten du, gaztie kafe inusente batero Coca-Cola bat haunegaz pagaten daui. Haunegaz. Da zer, da horrek zer dako txau. Bai, hori ez da txarrena. Hori teknologitze da. Hori ez da txarrena. Bai, a ber, gutxut esan, zelan ez dut erosko, aldot entrega, aldot, osea, Ba, hori gute ni esan. nahi Aurre zapata gitzen probate deuden gure. dizarratu. Zerek. Ba... Mobilegaz pagatik itzen dauden dizarratu? Ez, gudot esan. A ber, nik gauze bat probain bidut. Jakinin bidut, izterran zelan dakoten zapatie. Batez be zapatak. Inoiz erosi dut, ez dotela kontoparri zen. Da kriston mine, itzen duzti zapatak orain, esan dut zela. Nik probain bidut, osea, da gauze bat, ez da jente izan erosten Ba, da. bitu, neuk esango txu. Lelau Ni badakot. geure errueda. Bai, Ze bai, geuk bai. itzen du, igual, plataforma, osea, leko zento komerzialatara juen, Bai. dan eitzen du dana. Dana. Dalen juten izan gara, frutibile, fruteizera. Ahí estás, Arraini ahí bile, está. peskadeizera. Ahí Da, estás. okelibile, karnazeizera. Hori Bueno, inok bai. ez dago itzen orain. Da, hori izpadagoen eitzen inok, ba, fruterize zarratun bide, peskadeizez zarratun bide, eta karnazeize zarratun bide. Lehen esan- Danok ez leko baterata. Nire karnazeize Geu gara zarratu lelau. de, danek Geu. kapaz Geu. arrotzi mitzeko leko bat. Lehen, Eske geu gara, geu. Inori ez bota kulpi, Ez, geu ez. gara eta geu. Claro, hori herrizera. lehen esan duen, herritxik, zentro Komerziala. superficie handizetan Bai, izan dela. bai. Orain, dau, Hilari usan dagoen, paketerize. Bai. Paketerize, guzti zu furgonetak, bermi onda dana da. Ez que hori CTT, da. AMRV, beste pli, no Dana Eta da, laster hori. etorko Osa, jatzu Esa ba arega. publizia etxupe ba. Ez, bueno. Ez, laster etorko jatzu arega, zelan da. Aita Helikoptero. zonra. Eta Ez, neutino txut, gitxi botata, euneko laro gehi, herri zen,
batek egun bat, da neu barrutan nahiela, hartun dula zeuse. Claro, bai ez ba. Egudote zan, osea, danok itzen dula. Danotakule errue. Euneko laro giza guzizatiarren, Bete, bai horrezergu dauzan, horreko dauzan, betu, karneze beti itxide, urtitan, familiar osue, eukintza, ni bizi guzti nizetu karneze. Bueno, jubilera, itxido beste bateri, ez dut esango izena, beste bateri itxidau, hilebetik jau. Bai. Eta hilebete. Okusidot. Mucho sacrificio. Okusidot. Mucho sacrificio. Y que no dan, porque hoy gaur egunen, dentan dire, bai, eta julenek esan daulundo, bai? Ogize bile panaire. Errekadu eselan itzen izan zile. Ogize bile panadeizera. Okeli bile karnazeizera. Munduko mundo buelti, Da orain gu esleko batera da handaku dana. Bai, julenei, bai. Ez da holan, ez da holan. Alanda. Da penida, da holan du esarratuten. Ni Karinales. Kulpinutako ni beti izan dut. Inigo. Ez que errezan esaten bai, geuari ez kulpable asko mundu zela nire. Bai, eta gero, azkenien, lehen Karinek esan dago moduen, bakotxa beran diruaz, gudagoen lekora duen. Nik ure bauten etxi saltuko, eta ez badute gure ez iztazu oblige, hau honegaz bebardin, nire dirua zenkot. Zer pasaten da nik negozizu okintzot, eta nik ulertu itxadoten, da klienti izaten, badaitz, bosentimo merkia bada, ni paño, bada izungo zara, nara, Andri, nik ez intxuta agarramen da hemen okin, neure dendan erosi, ez intxuta oblige. Dakonari, ez dakonari. Bueno, bakotxak beran dirugaz gudauna, gero ez etorri txukirek ejatera. Ez, gure dute zan, alandala, azkenien... Lan bat nahu itzen, jakonten da hori betu. Soziologikue. Bai, Bilborako autobusak egote zan dien, 8 Bai, 3 egunien. Eta 3 uretan. 8 eta 3 uretan. Y para de contar. Bakizora guzan dauna de rodillas. Bai, bela honiko. Oñez, oñotxik. Mundekara, bat. Trenegote sandales, bat. Jute, las baskongadas, bat. Lanbana eutzen arkaskizek eta boreko bat. Gaur egunien betu zemat autobus guez Bilbora. Da zelan duez? Da zumbi daiz. Eta bai zumbi dilako gaztinpe bai estudiz eta besti lanak. Gran Biara invertiten, etxean dire. Arabe jute zari. Lehen Bilbora zetan duten izan gara ba. Medikunera edo korte inglesera. Medikunera. Hauri da Gran Biako etxean dize. Eta gero la kolmenati pasa, arbellanak eta... Arbellanak eta karameluk erosten. La kolmenara. Kasko sarrien, galindo. Galindo. Hora izan matau, orduko autobuseko. Ordu erdiko. Prebitu. Da beteta duez, Beteta, Da giza eskatu da bia eta beste. Bai, udaletxik eskairi. Bueno, ez da itxe eskairi badauen, bai, petxat. Bai. Alegatzino batzuk eta... Ez que Bermiotik kuadraiaz neuri. Bizkai guztize da, daulako reforma bat. Zutu nizun biharra. Orain beste Etxu gauze bat. Lekue. Ez da itxi lekue, ez beteta potrutaraino. Eta estana normala da, kartel bat okitxie, 64 sentados y 55 de pie. ¿Qué cojones? Autobien ezer pasaten badan. Bakizu zelako. Ez duk usan, esan bai, zeu usan. Autobien, ez da derecho digenti zutie, eta bat, esan bidot hori, eta bi, ametik eta zezango txut, kolarrera, distantzize, beste autobuse mugirezuteko, eta danak hauna. Ez koño, eta gero deustun jentitzi botata. Gauek ordutan. Bai, horre bat zeraltzun egin. Utsi, txakin bauten hau konversazioa eta bez. Hautxe txapakot. Etxe bizitzen azazigari ez da gabaku, ya te digo yo. Bueno, hautxe kitxiku. Karineri esan, hori pasaten datxunien. Kontu suabeza karineriz. Bai, bueno, idea modure. Idea modure. Horre, ikusten zunien autobusen sartzin zarala, da holako genti dauela da beteta eta hori, eruen holako embaraza da lesalmoda bat. Ata guztiaz beze, Alan, beitu beitu arpide dezango lekidau. Hori aurrun horretako kriston retención de líquidos. Bueno. A ver, segiko negazte migas. Hori da beste gauza bat. Edukazio infalti eta gauze asko. Andraba para zan, hauntxek, zango dizurte pare batero, autobus, Bilbon,
Bai. Bermiotar bat autobusen aurrien. Izen ez dakigu. Ez. Baki beste gurizan. Baki beste gurizan. Bera eta beste bat, batez bera aldarrike, zeitzik ja, ez. Inés esan zu. Ez, Inés entendidu. Zutunik autobusen aurrien, da honek autobusek ez da barrankako ni espanaien enbarkaten. Bajati dako jela mugikuek, aur dako ja autobus, eta horretan errazoia zen, no? Bai. Zeure karakterreko Hori esan. sarritzen. Banikengo lekin. Segadera, mugizekutako ordu laurenko. Ahí estás. Ordu laurena dako, Bilbotik. Sartzin diez bermiokuen, etzi bermiotarrari. Beitu zerko estaten dan, bueltin, bai hori gerri beti okintzun. Gernikeko kasbe hori. Unada baten, bai ote esan da, persona bat ote esan da, Bizkaibusekuea, ello, kontrolaten, bai. Controla. ¿Dónde vas? A Munguía, ahí, esperar, o al otro. Bai, hori jaztau. Eta bermiotarrasko itxitzen daubina kotxian, atxurikoan, berazkan, no, yo soy de Bermeo. Y bajar allí. CV, ahora vas a ir hasta Bermeo. Atxuri. Bueno, Santos Juanes y Somera. segiku honekaz tema guztizekaz beste bat. Ondo topate mazuien. Bai. Eskerrik asko dan hori. Bueno, oye, askanigoko puntazo bat esan bidot. Espainieko konstituzioen 47. artikuluen esakera bat, ero, hori da. Todo el mundo tiene derecho a una vivienda digna. Bai, dino, todo español. Todo español. Zeitzik esan bidau español bat. Toda persona esan bileki dau. Bueno, toda persona. Bueno, bai hori atxinen no había extranjeros. A una vivienda digna y adecuada. Pues eso, igual konstituzionin bida putxu betetze. Retifiken bide. Konstituzionin txizuz Persona. Hau itxin bitazu. Espainia. Zebe familiar batek esaten dago, zoba politxau. Hene bada, nian leguzuek. Ahí va. Bota. Ja, gero egun izin ezan bai, bueno. Ja, harmonizen gaitxelen. Gizon bakotzatako, gitzigotza, por personaje, Andra Bitzer diero, gizon bakotza. Da bakitzuz esan zen berak. Non hor dau. Bai, non hor dau lauga. Bueno. No, pues takote, eta ez dokurein, barrageta txize bat. Hilario bota daue esaera bat, erdi tapata mikrofonue, Iñigo bota daue konstituzinue, bai, nik esango txutie, gero haue... Lo dijo un sabio. Lo dijo un sabio. Hauneka sacado. Amaitzuten guez. Bai. Es el alcalde el que elige el Bizkaibus y es el Bizkaibus el que elige al alcalde del pueblo y... Hori M. Rajoy en esa querida, si no me equivoco. Ala. M. Rajoy. Ondo segi. Ala. Esto es origen. No, okertasunan dantzan Father wears his Sunday best. Mother's tired, she needs a rest. The kids are playing up downstairs. Sister's sighing in her sleep. Brother's got a date to keep, he can't hang around. Our house in the middle of our street. Our house in the middle of our house, it has a crowd. There's always something happening and it's usually quite loud. Our mum, she's so house proud. Nothing ever slows her down and a mess is not allowed. Our house in the middle of our street. Our house in the middle of our house in the middle of our street. Something tells you that you've got to move in the middle of our Father gets up late for work. Mother has to iron his shirt. Then she sends the kids to school. Sees them off with a small kiss. She's the one they're going to miss in lots of ways.
his Sunday best. Mother's tired, she needs a rest. The kids are playing up downstairs. Sister's sighing in her sleep. Brother's got a date to keep, he can't hang around. Our